Bai, bale, bueno, ba, bueno, izaiatuko naiz, aurreko ponente, ez, ema dituzte ikuspegi guztiak, ez? Teorikoa, juridikoa, praktikari lotua, ez? Eta bueno, gero ebasi balenek eman digu pixkat, ba, sistemaen argazki bat, eta ereduak nola kokatzen diren argazki hortan, ez? Izaiatuko naiz, ba, guk, laugarren titulu hau nola ulertzen dugun esplikatzen. Eta uste dut, bueno, azkenengo bi urte terri eta oso gutxi hitz egin dela hontaz. Diot, eztabaida, hezkuntza eztabaidaren testu inguruan, ez? Eta arrazoia da, ba ez gaudela, ez daukagula heldutasun politiko nahikorik, ez? Gauzetaz hitz egiteko behar den lasaitasunarekin, eta segregazioaren inguruan asko hitz egin da, ez? Eta hori ere izan da, gai tabu bat iraganean, gaur egun nolabait normalizatu da gutxienez eztabaida. Eta hitz egin da, segregazioa ze esan nahi duen, ze ondorio dituen, eta zeintzu diren segregazioa aurre egiteko politikak, ez? Eta hor eztabaida bat emanda. Eta adostasun batzuk egongo dira, eta beste desadostasun batzuk. Baina hizkuntzen, irakaskuntzaren inguruan, oso gutxi hitz egin da, azkenengo bi urte terditan. Eta hor arrazoia da, ba, klase politikoak ez daukala heldutasun nahikorik, gai jakin batzuen inguruan, lasaitasunarekin eta heldutasunez hitz egiteko, ez? Eta beldur garela, eztabaida batzuk behar diren bezala, egiteak ze ondorio politiko ekar ditzaken batzuontzat eta besteentzat, ez? Edo horrek ze ondorio sozial izan ditzaken. Orduan, ba igual azalpenetan pixka luzatuko naiz, ja, fama daukat EH Bildu, ba nire azalpenetan luzatu egiten naizena, eta bar, baina, bueno, ni gustut, bueno, merezi duela pixkat argibide guztiak ematea. Gure helburua da argibide guztiak ematea, eta hori bera eskatu diogu gainerako alderdi politikoi ere, ez? Ba, egite dituzten proposamenak eta esplikatu ditzatela. Ze, kasurik honenean ematen dira azalben partzialak, oso azalekoak, eta askotan ulertzen ez diren gauzak ere esaten dira, ez? Beraz, saiatuko gara, ba, pentsatzen duguna esaten eta alik eta azalpen zehatzenak ematen. Hau da, erabiliko dudan bueno, indizea edo gai hau jorratuko ditut. Lehengo testu inguru pixkat jarriko diot eztabaida honi, euskalduntze prozesua nola dagoen, edo nola ikusten dugun guk, non gauden euskalduntze prozesuari dagokionez, uste dugu importantea dela, ze hezkuntzari buruzari gara, beraz hizkuntza politikaren atal funtsesko bati buruz, baina hau kokatzen da testu inguru zabalago baten baitan, eta importantea da argazki orokor hori ere izatea, ez? Euskalduntze prozesuaren bilakaera zein izan den eta ze puntutuan gauden edo uste dugun gaudela. Hizkuntza politikaz ere hitz egingo dut, ze hizkuntza politika daukagun indarrean eta nola iristen garen hizkuntza politika horrekin gaur arte, eta hemen EAen zentratuko naiz, eztabaida EAen hizkuntza legaren eztabaida honek EAri eragiten diolako, eta beraz 82ko euskararen legetik ona, ba, ze bilakaera eman den, eta gaur egun hizkuntza politikan eztabaida zertan dagoen. Hortik pixkat emango dizutela batzuk. Gero sartuko naiz eztabaidara, momentu honetan mai gainean dagoen eztabaidara, guk nola ulertzen dugu, nola dekodifikatzen dugu eztabaida hori eta ze gure uste ze ondorio izan ditzake benetan, ba, halako zuzenketa bat sartzen bada legearen zioetan. Eta ondoren ja zentratuko naiz, ba, izan beharko luken horretan, ez? Eta lege honek ekarri beharko luken horretan, euskara ardaz duen esparru dela niztuna, eta gure uste zertarako momentua den hau. Bale, orduan, euskalduntze prozesuari dagokionez. Non gaude, ez? Oroar, Euskal Herri mailan. Ba, nik uste dut, uste dugu, euskalgintzan oso partekatua dela, diagnostiko orokor bat, eta da, inpas egoera batean gaudela, edo euskalgintzak askotan erabili du biribilgunaren metafora, ez? Rotonda baten bueltakan ari ezote garen azkenengo ja urte luzeetan, ez? Eta ez dugula aurrera egiten. Eta aurrera ez egiteak ondorioa dauzkala. Hau da, ez da gauden lekuan gelditzen garela, baizik egiten ari garena egitearekin atzera egingo dugula. Orain dela gutxi arte esaten genuen egiten ari garena eginez ez dugu aurrera egingo. Uste du ja hori baino gehiago esateko moduan gaudela. Egiten ari garena eginez atzera egingo dugu. Beraz, ez da autu bat gauden lekuan gelditzea. Behar ditu jauziak. Eta honek balio du herri eraikuntzaren esparru askotan, baina hizkuntza politikari dagokionez ere bai. Behar du jauzi bat hizkuntza politika.
esaten da, fiska koherentzian, diagnostiko honekin, ez gaudela ondo, geldotze aro batean, gaudela, eta norabide krisia daukagula. Erabili dira beste metafora batzuk, ez? Lehen atera da, ez da genok esan duen, ez? Botila erdi utxik edo erdi beteta, ez? Bietara ikusi daiteke. Esan izan da, hori baino gehiago dela, botila zuloa daukala eta ura galtzen ari dela. Beraz, ez dela momentu erreparatzeko ia botila erdi utxik edo erdi beteta dagoen, ez? Iñaki Urrebasok esan du, geldotze aro baten gaudela, eta bere tesian, ba, oso modu zehatzean, diagnostikatu du geldotze aro hori noiz azten den, eta noiz nolabait, irugarren hamarkadan hasitako goranzko, ez, evoluzio hori, bai, hizkuntza ezagutzari dagokionez, erabilerari dagokionez, azten den eteten, ez, hori ere, bueno, hola esan izan, ez, geldotze aro batean gaudela, eta norabide krisi bat daukagula. Hau da, jauzi bat eman bar da, erabakiak hartu bar dira, eta ez dago oso garbi, edo gutxinez ematen du, agian euskalgintzan bai, euskalgintza sozialean bai, baina eragile politikoen artean ez dagoela adostasunik. Ez? Hori baino gehiago, lehen esaten duena, eztabaida politikoa bera egiteko ere zailtasuna daude. Ez? Eta hezkuntzaren eztabaida, hezkuntza legearen eztabaida da horren adibide argi bat. Ez? Orain hizkuntza eredukin daukagun nahasmasa hau, ez? Norabide krisi bat daukagu. Argi gorri batzuk identifikatzen dira, euskalduntze prozesuan, arnazgunen ahultzea, kulturgintzaren erreferentzialtasunaren galera, telebistaren gainbera, konsumoaren fragmentazioa eta erabilera kurbaren estankamentua. Beraz, egiturazko arazoak edo egiturazko utxuneak identifikatzen dira, ez? Tamen, egingo dut, pixka parentesi bat, ez? Nik EAJ-ko hainbat jenderekin eztabaida egin dudanean, ba, ematen du, esaten duzunean, hau, ari zarela iraganean egizien autuak deslegitimatzen. Hau da, hau, dekodifikatzen daela, beraien partetik, nolabait, ba, ari zarela, ba, 82an, ez? Euskararen legearekin hartutako erabakiak auzitan jartzen, eta nolabait esaten begira, arrazoia genuen, ez? Eta honek ez du ekarri behar zuen hori, ez? Eta guk ez dugu olakorik esaten. Guk esaten duguna da, denokai izan barko ginatekeela esateko, egin duguna ikaragarria dela, lehen esan du Josebak, ikaragarria da, egin dena, bai eskolan eta bai beste esparrutan. Munduan beste leku batzutako hizkuntza minorizatuen komunitateek erreferentziatza daukate Euskal Herrian azkenengo 60 urtetan egin dena, hizkuntzaren berreskurapenari eta normalizazioari dagokionez, hori ez dago zalantzan. Eta bi, egin den hori egin dela, bat, sistema instituzionalaren agentziaren bitartez, eta Euskara legea izan da tresna funtsesko bat, eta egin da herrigintzaren bitartez ere bai. Eta punto. Eta punto. Eta azkara hasi behar, esaten nork egin duen gehiago, nork egin duen, nork ez duen egin, nahiko heldutasun izan barko genuke nolabait iraganaren gaineko relato partekatu bat egiteko, eta egin dugun hori ikaragarria baldin bada, rentabilizatzeko etorkizunari begira herri ikuspegi batetik. Beraz, gure partetik behintzat horrez dago inolako arazorik. Hori da gauza bat, beste gauza bada kontrakoa egitea. Hau da, iraganean egindako autu batzuk birlegitimatze aldera, egun daukagun testu ingurua egoki ez analizatzea eta diagnostiko zuzenak ez egitea. Eta nolabait, autokonplazientzia gehiegi txertatzea ez da baidan, ez? Esan ez, bueno, ezagutza gorantza ari da, erabilera ere bai, eta beraz, ondo goaz, ez? Eta hori, ba, berriro aipatuko dut, Iñaki Urrebasoren tesia, ba, hori problematizatzen duelako. Eta esatera dator, ezagutzaren eta erabileren artean, hor ez dagoela izpilu bat, hori ba, komplexutasun handiagoa, komplejizatu behar dela ezagutzaren eta erabileren arteko harremana. Eta, segurazki, daukagun erabilera, ohiko baino handiagoa dela, ez? Eta beraz, erreparatu behar zaizkiela, beste kontu batzuei, hizkuntza gaitasunei, komunikazio gaitasunari, afektuei, zeri lotzen zaion Euskara, Euskarekiko atxikimendua nola antzen den, eta bar, eta bar. Eta beraz, uste dugu daukagun soziolinguistika honen hartuta, gai garela diagnostiko partekatu bat egiteko ere bai.
gai izan beharko genukela iragaraen inguruan errelato partekatu bat eraikitzeko eta gai izan gaitezkela soziolinguistika jartzen badu erdigunean egun euskalduntze prozesuak daukan edo dagoen egoeraren inguruko diagnostiko partekatu bat egiteko ere bai. Eta hori da, bai, asko eginda, baina argi gorri batzuk identifikatzen dira eta jauzi bat behar dugu hizkuntza politikan. Beraz, bukatuz, orain arte egin duguna egiten jarraituz, atzera egingo dugu eta behar dugu eskala handiko erreakzio bat hizkuntza politikari dagokion. Eta hori hezkuntzara etorrita, ba, begi biztan ikusten da, ez? Oso argi ikusten da. Ez? Vale, asko egin da, baina argi gorri hauek ikuste ditu gure ikasgeletan. Ez? Eta nabarmena da, horrela jarraituz, ez dugula, aurrera egingo eta behar dugula erreakzio bat, jauzi bat edo salto bat, ez? Vale, eta hizkuntza politika, zertan gaude? Bueno, zergaitik pixkat jarri testu ingurua, ba, hezkuntza sistema momentu honetan EAen egiten ari garen eztabaida honek behar duelako begirada zabalago bat. Askotan esan dugu, gaur ere esan da, eskolak soilik ezin du, eta beraz, legerik onenarekin ere, eta hezkuntza politika onenarekin ere, ez da aski, eskolan egingo den jauzi hori koherentzian jarri behar da hizkuntza politikaren beste esparru batzutan egiten egin behar den saltoarekin, eta beraz behar dugu ja hizkuntza politikaren inguruko ikuspegi holistiko bat. Ez? Eta aipatu da Euskaren legea, 82koa, ezke 40 urte pasadira, 41 urte pasadira. Ba, iritsi da momentua hizkuntza politikaren eztabaida parez pare irekitzeko. Zer dena aldatu da, mundua aldatu da, kulturalki aldatu da mundua, baldintza soziolinguistikoak beste batzu dira, eta orain arte indarren egon diren politika batzuk ez digute balio, testu inguru berri honetan. Digitalizazioa tarteko, konsumoaren fragmentazioa tarteko, anistasun soziokulturala tarteko, eta bar, ez? Beraz, momentua da, hizkuntza politikaren eztabaida parez pare irekitzeko. Eta hezkuntzan egiten ari garen ariketa honek behar du ikuspegi orokor hori. Ez? Eta lehen esandakotik badaukagu 10 aldi luzetako ibilbide bat nondik atera ditzakegun irakaspen partekatu batzuk, ez? Eta guk hiru gutxienez aipatu nahi ditugu uste dugulako, ba, hemen adostasuna egon daitekeela, eragile politikoen artean, ez? Eta euskalgintzaren artean, ez? Ezagutza erabilera binomiari dagokionez, hizkuntza gaitasunen eta motivazio sistemaren garapenean urratsik eman gabe erabilera kurbak ez du gorantz egingo. Are, behen asko joerari eustea zaia izango da. Naiz eta hizkuntza ezagutu, gero hizkuntza horrek euskal gizartean ez badauka isladarik, ez badauka estatusik, testu inguru hontan ez du aurrera egingo, beraz ezagutza eman baino askoz gehiago behar da. Hizkuntza ezagutza transmititu baino gehiago behar da, ez? Bi, euskararen kontrako oldarraldi politiko judizial egiturazkoa dago, martxan, eta hori, bueno, azkenengo egunotan berriro ikusi da, ez, argi eta garbi, eta oldarraldi hori iristen ari da 82ko konsensuak auzitan jartzeraino. Da, ez da, ez digutela usten aurrera egiten, baizik, eta orain arte, hemen, 82an, eraiki zen konsensu horiek ez baian jartzera datorrela erasoaldi judizial hori. Hizkuntza politika egiten ari direla, hemen, adostutako horren, oinarrizko kontu batzuk auzitan jarriz edo zalantzan jarriz. Ez? Eta hirugarrena mundua zeharo aldatu da. Gizarte aldaketak izugarria dira, teknologia aldaketak izugarria dira, eta ondorioz, ba, horrek ere behartzen du hizkuntza politika birpentsatzera, ez? Eta 21. mendeko hizkuntza politika bat pentsatu eta martxan jartzera. Orain arte izan duguna da 20. mendeko hizkuntza politika bat. Eta gero badauzkagula hainbat egiturazko ezintasun herri bezala, zatiketa administratiboa, botere politikorik eza eta demolinguistika bat ere nahiko ba bihurria kudeatzeko bihurria eta zaitasun batzuk ere demolinguistika aldetik. Beraz,
gure ikuspegia da hizkuntza politikari dagokionez, eskura dugun soziolinguistika honena hartuta, munduan orantz doan erreparatuta eta azken 10 aldietako esperientzia jasota, hizkuntza politikan jauzia emateko eta konsensu politiko berriak eraikitzeko momentua dela. Eta ez gaudela beste 10 aldi bat galtzeko moduan. Ze 10 aldi hortan, atzera egingo dugu. Eta atzera egiteak ondorio larriak izan ditzake gero galdutako bide hori edo errekuperatzea asko kostatuko litzategelako. Eta orduan galdera zein den hizkuntza politika berri hori, ez? Zein dan hizkuntza politika berri horren paradigma, ez? Eta hontan, ba, gaur hemen gurekin dagoen Iñigo Urrutia kasu eginez, merezi du, ba, berak jakin aldizkariko 145. alean idatzi zuen artikulua idaztea, ez? O idaztea, irakurtza. Ze esatera dator eta gua dos gaude horrekin, ba, nolabait, orain arte indarrean egon den paradigmak, 82ko legean lege egin zen horrek, ba, horren funtsa zein da, bada, hiztun taldeak bereiztea Euskal Gizartean. Badago Euskal hiztun talde bat, Euskalduna, eta badago erdal hiztun talde bat. Eta orduan, bakoitzari aitortu behar zaizkio eskubideak. Eta hori da, 82ko Euskararen legearen jauzi politikoa. Euskaldunoi, lehen aldiz, aitortu zitzaizkugula legez hizkuntza eskubideak. Euskaraz ikasteko eskubidea, euskaraz komunikatzeko eskubidea, edo informazioa euskaraz jasotzeko eskubidea, administrazioen aurrean euskaraz jarduteko eskubidea, beste gizarte funtzio batzutan ere bai. Ezta? Hori izan zen jauzi politikoa, baina horko planteamentua da, ba hori, hiztun taldea bereiztea, ze berdin egiten da, erdal hiztunekin, erdaraz ikasteko eskubidea, beraz, A eredua, informazioa erdaraz jasotzeko eskubidea, beraz, ETB2, eta bar, ez? Bi hiztun talde daude, bi hiztun talde bereizten dira euskal gizartean, bakoitzari aitortzen zaizkio eskubideak eta hizkuntza politikak horri erantzun bare dio, ez? Horrek ekarri zuen, ba, 83ko dekretua, eta hortik, ba, euskaraz nahi duenak, hor dauka D eredua, erdaraz nahi duenak, hor dauka A eredua, eta tarteko zerbait nahi duenak, ba, hor dauka B eredua. Hortik etorri zen, ba, ETB1 euskaraz, ETB2 gazteleraz, eta bar, ez? Hori da, hizkuntza politikaren paradigma, 82ko legeak pixkat lege egin zuen, ez? Eta orain behar dugun, hizkuntza politikan paradigma beste badela. Ez hiztun taldeak bereizten dituena, baizik, eremuak euskalduntzera bideratutako hizkuntza politika bat, ez, integratzailea, integraziokoa, beti ere herritar guztien hizkuntza eskubidei kalterik egin gabe, baina modu integratuago batez, ez? Hiztun taldeak bereizi gabe, ez? Hori da beharko genukeen hizkuntza politika berria, paradigma berria. Segurazki, eta hori da euskararen lege berri batek, ba, lege araubide egin beharko lukeen paradigma berria. Gure tesia, manejatu duguna azkenengo bi urte terditan, hezkuntza eztabaida hontan. Hezkuntza lege honek, lege proiektu bilakatu arte, hezkuntza hitzarmenak lege proiektu bilakatu arte, paradigma berri hontara egiten zuela jauzi. Hau da, integraziozko paradigma hortara edo konjuntziozko paradigma hortara. Lehen aipatu du Iñigo Guerak, ez? Horra salto egiten ari ginela. Hau da, hizkuntza politikaren atal baten, atal jakin baten, eta hori hezkuntza da, atal baten, atal bakar baten, ari ginela, hizkuntza politika paradigma berri batera jauzi egiten. Eta lege proiektuak, gobernuak berak onartuko lege proiektu hortan, hori gauzatu egiten zela. Besterik da, hori martxan jartzeko zer den behar dena. Ze baliabide administratibo behar diren, ze baldintza behar diren, ze programa behar diren, ze gizarte bulkada behar den, ze konpromiso politiko behar den. Hori beste gauza bada. Baina lege ikuspegitik, paradigma berrirako jauzia ematen ari ginela. Eta hori, guretzat, hizkuntza politikaren ikuspegitik, kualitatiboki estrategikoa zen. Ze nolabait, bide bat urratzen ari gara. Ondoren, hizkuntza politikaren beste alor batzuetara eraman beharko litzateke paradigma. Eta honek, balio beharko luke, hizkuntza legearen eztabaida honek, balio beharko luke hizkuntza politikaren eztabaida modu integral baten irekitzeko. Izan beharko litzateke palanka bat.
edo abrelataz bat. Ez? Ze argiki diagnostikatu dugu, hezkuntza sisteman paradigma zarrak ez digula balio, paradigma berri batera jauzi egin behar dugula, zehaztu dugu edo ezaugarritu dugu paradigma berri hori zein den, eta inkluso lege forma eman diogu. Bai? Orduan, koherentizatu beharko litzateke Euskararen legea hezkuntza lege honekin. Eta hori, gure uste zen, bi arretzi, eta ez oso berandu, Euskararen lege berri bat egitea hezkuntza lege honekin koherente izango litzatekena. Orduan, hortan geunden, ba, urriaren lau arte. Eta urriaren lauan, azkenengo minutuaren, azkenengo segundoan, ba, PNV-ek eta PSE-ek zuzenketa erregistratu zuten. Eta eztabaida honi dagokionez, lehengo eta behin, esan behar duguna da. Eta lehen, aipatu da, hainbat puntutan, ez? Ez da soilik eta B ereduak. Ze, eztabaida honetan entzun dugu baita, hainbat eragileren partetik, ba, nolabait esaten, eskola publikoak deredua euskaldun du, oza, hegemonizatu du, beraz ez dago arazorik, arazoa dira eskola pribatuak, ez? Egia da, eskola pribatuetan, titulartasun pribatuko ikastetxetan daude A eta B eredua metatuta funtsean, hor dago. Baina erreparatu dizaiogun dereduari. Eta dereduak ze iztun sortzen dituen gaur egun. Oza, ez da bakarrik A eta B eredua, dira, hiru ereduak, edo hori baina gehiago da, ikasi irakaskuntzaren paradigma bera ari dela utxe egiten. Arrazoi ezberdinen gaitik. Lehengo eta behin, aipatu da, ezke gaur egungo D ereduko ikasleak ez dira orain dela 40 urtekoak. Orain dela 40 urte, ereduak onartu zirenean, D eredura nor zihoan ba. Funtsean, etxetik euskara zekarren hori. Orduan, etxetik euskaldunaren hori euskalduntzea, edo bere kompetentziak ematea gauza bada. Ba, gaur egun, gure ikastetxetan, baldin badu, hain iztun profil ezberdinak, beraien lehen hizkuntza ez bigarrena, ez hirugarrena, ez laugarrena, kasuan ez denean euskara izango, bardun horrek zeharo testu inguru berri bat jartzen du hizkuntzen irakaskuntzarako. Eta D eredu horrek beraz ezin dio erantzun euskalduntze helburuei, orain dela 40 urteko D ereduak erantzuten ziren bezala. Hiztun profilak zeharo ezberdina dielako, ez? Vale, hori da arrazoi nagusitako bat, ez? De ereduak ez du, baina hori baino gehiago ere bada, ez? Ba, Iñaki Urre osoren tesitik dakigu. Lehenagotik ere bagenik, baina berak oso modu zehatzean esan du, ez? Ezagutza eta erabileren artean ez dago ispilu bat. Eta eskola, ez soilik eskola, gizarteak, komunitateak espadie hiztunei ematen ezagutzaz gain beste zerbait, afekto bat, beste atxikimentu bat hizkuntzarekiko. Hau da, euskara soilik baldin bada eskola hizkuntza. Eta hortik kanpo ez badu ezer balio, barduan euskalduntuko dira ala ez, baina gero euskara galduko dute. Eta hori da, hizkuntza kompetentzia batzuk eman behar dizkie gaur egun ematen ez dizkienak, komunikatzeko beste gaitasun batzuk, eta transmisio bat gertatu behar da euskal kultur sistemarena, nahi badugu benetan afektu hori garatu edo hizkuntzarekiko atxikimentu hori garatu. Eta hori ez dago behar beste landua. D ereduko hizkuntzen ikasi irakaskuntzan, ez? Hori gustu deno garela kostiente horretaz, ez? Eta orduan, ba, unibertsitateko irakasle bat esaten zigun, ez? Ze hizkuntza gaitasunekin heltzen dien D ereduatik gaur egun unibertsitatera? Eta nolako jarrera garatzen dituzten euskararekiko? Ze, ni eskolara noa, behartzen naute, nolait, status quoaren hizkuntza da euskara, ze normalizazio gora baten, edo jaio eta ezi dira ume horiek, eskolak behartzen hau, ez dit ematen behar duan irakaskuntza hizkuntza gaitasun horiek lortzeko, neurri handi baten eskolak soilik ezin duelako, eta ezin da jarri pisu guztia eskolarengan, eta gero eskolatik kanpo, euskarak ez dit ezertarako balio. Nire sozializazio esparruetan, eta bar. Horren zer da euskara, niretzat. Ez? Eta gainera unibertsitatera noa, eta behartzen naute azalpen bat euskaraz ematea, eta gaizki pasatzen dut, eta orduan sortzen da, sortu daiteke inkluso euskararen kontrako jarrera bat. Hainbat, ikasleen partetik, hiztunen partetik, ez? Hori ere, fenomen hori, eta hori neurri baten bada, D eredua orokortzearen ifrentzua. Hau da, D eredua ez balitzateke orokortuko, ba, D ereduan izango nituzke, ba, etxetik, lehen hizkuntza, ama hizkuntza euskaraz daukaten horiek, ez? Eta sozializatuko liateke agian, ba, testu inguru batzutan, non, bueno, ba,
gaur egun alako hiztun profil hain ezberdinak izan da, beredua hainbeste orokortu delako, eta hori zorioneko gauza bada, zarantzari gabe, baina ez baldin bagara gai, ikasle horiek behar dituzten tresnak emateko, hizkuntza gaitasunak eskuratu ditzaten, komunikazio gaitasunak, eta euskarekiko atxikimendua garatu ezaten, eskola zaratago, edo, ba, orduan, hor, inkluso kontrako erreakzio bat ere sortu daiteke euskararen kontra. Ez? Beraz, orokortzea baduka bere ifrentzua. Eta horregaitik esaten dugu behar dugula jauzi bat. Eza, ez dela aukera bat gauden lekuan gelditzea. Ez? Aipatu da lehen, beredu batzuk dereduaren antza gehiago daukate. Da nik esango nuke bai eta kontrako ere bai. Deredu bakarrik ez dago. Dereduak daude, baina deredu askok garaiko bereduen antza gehiago daukate. Ze hizkuntza paisaia, ze harreman irakasle ikasleen artean, ze harreman irakasleen artean, ze hizkuntzatan harreman horiek, ze kulture repertorio lantzen da, eta bar. Beraz, esaten dugunan ez, ba, deredua orokortu da, eta listo, ez, parkatu. Ez, hori baldin bada ondorioa, ez dugu, deus ulertu. Eta beraz, ez da soilik A eta B eredua, baizik eta hizkuntzen, irakaskuntzen, ikasi irakaskuntzen paradigma berria, testu inguru elean iztu hontan, eta ados nago, Karmelek esan duenarekin. Ezin dugu ukatu testu inguru elean iztuna. Ingelesaren presentzia ere ezin dugu ukatu, ze gero gure semalabek ingelesa konsumitzen dute, produktu kultural asko, eta gaztelera ere ez, ezin dugu ukatu. Ez? Bale, gure bizitzen parte da. Kontua da, nola emango diegun euskaraz bizitzaren aldeko autu hori egiteko tresnak. Eta horrez esan nahi duen ikasi irakaskuntzari dagokionez testu inguru jakin hontan. Gehitu horri dagoen anistasun soziokulturala, ez? Eta migrazioaren etorrenan ondoriz, eta horrek areagotzera joko du datozen urteetan, ez? Beraz, pentsatu da paradigma berri bat. Hau da, errealitateak ere duen sistema gainditu egin du. Gaur egun ezin bereiz daitezke ikastetxeak ez eta ikasgelak ere hiru ereduren arabera. 10 hizkuntza dauzka gure eskoletan eta hiztun profil askotarikoak. Eta bi, ereduen sistema ez da gai hezkuntza akordioan zehaztutako helburuak betetzeko. Eta hori badakigu 30 urtetako esperientzien ondorioz. Beraz, A eta B ereduak, ia desagertzera jo badute. Gainera, ikastetxe pribatuetan metatu badira eta ikastetxe konkretu batzuetan. Eta gainera, segregazioaren katalizatzaile badira. Eta D eredua hainbeste aldatu bada, ze zentzu dauka, ez tabai dau, ereduen inguruan abiatzeak. Orain dela 40 urteko tresna batzuen inguruan astea ez tabai dau egiten, 2023an, hain testu inguru desberdinan. Ba, hori da, zuzenketa horren ardura gabekiria. Norbaitek esan du ez, ze pena orain eredu, ezke, zuzenketa horiek erregistratu arte, ez geunden parametroietan. Eta parametroak aldatu dira zuzenketa horren ondorioz. Eta atzo Jokin Bildarratzek esaten zuen, hai más cosas importantes que los modelos, ya. Tu has metido el debate de los modelos. Y tu has puesto en el frontispicio el debate educativo, el debate de los modelos, que es un debate que no estuna inolako zentzurik momentu enten. Hori da, eta bigarren ardurak abekiria da, PSE egiten ari den erabilpen hori permititzea. Eta da, erabilpen perbersoat. Eta da, esatea, kasi-kasi, euskal independentisto, nahi dugula, gizarte elebakar bat sortu, eskluientea, eta bar. Justu kontrakoa denean, errealitatea. Eta Eva Silvanek esan duen bezala, ezke, nik uste dut, horrek adierazten duela gure klase politikoaren maila. Osa, ari dira defendatzen eredu batzuk privatizatzaia direna nolabait, ez, beraien, kultura politikoa da oso eskola publikoaren aldekoa eta kontzertatuen kontrakoa, ez? PSOE-rena, hori da, PSOE-rena, hori da, ez? Eskola publikoaren legea, eta horren defendatzei sutsua dira, eta hori aldarrekatzera datoz, eta hizkuntza ere dugu, ari dira, hain justu, beste eskola hori nolaita aldarrekatzen. Baina ez dira kostint, edo ez dira konturatzen, eta erabak hautatzeko eskubidea, ez? Jartzen dute erdigunean defendatzeko hizkuntza ereduak eta ikusi den bezala ez dago aukeratzen inork, bueno, jende konkretu batek soilik aukeratu dezake, kasuan leku zehatz batzutan zein eredutan nahi duen eskolaratu bere. Beraz, hau da gure daukagun klase politikoaren maila, hau da alako eztabaida funtsesko baten aurrean klase politikoa ematen ari den maila, ez? Bueno,
zehaztapen batzuk, gero sartu, baina, beraz, eta naiz luzatuko, ze, guretzat erreferentziak izan dira, bi, eztabaida guzti hontan, bestea dokator, uste dut, amen. Osa, pena da, alako gai funtsesko baten inguruan ez oinarritzea eztabaidak, ez? Eta gauzak esatea hala, ez dinak egiak, ez daukatena oinarri bat, ez daukatena diagnostiko bat oinarrian, ez? Justo existitzen ez den errealitate bati erreferentzia egitea, eta ez? Bueno, gu bi erreferentzia izan ditu eztabaida honetan, bat da, kontseilua bere garaian egindako ikasle eskualdun eleanizuna sortzen, ikusten zaigu hemen dagoela oinarria, hemen hitz egiten, dakigun ez gu behintzat, gure referentzia politikoa hizkuntza proiektuen inguruan lehen aldiz, horrek esan nahi duenaz, eta beste. Eta gero, ba, Karmelek Agurtzanek, Arantxak, ba, landu duten, pixkat, ez? Garapena, ez? Eta oinarri teorikoak hor ikusten ditu, ez? Segurazki, esperimentatzen ari gara, ez? Gauza asko ikastek edozkagu, eta eraikuntza, behar duguna da sakondu kriterio pedagogiko horietan, ez? Hizkuntzen tratamendu integratu hori baldintza jakin hauetan, jakin daukagula hiru hizkuntzetako bat diglosia goran dagoela, eta gurea. Ba, zeintzu diren abia puntuko baldintza eta ze helburu, ba, hori egiteko ikastetxe ezberdinetan, horrek ze esan nahi duen, ez? Eta horrek ze praktika, ze programa, ze estrategia, eta bar, eta ze tresna, eta hori guzti hori dago eraikitzeke. Horregaitik planteatu genuen, gero sartuko gara, Euskara eta hizkuntzen irakaskuntzarako institutu bat sortzea, administrazioan baita sortzea. Tresna bat, paradigma hau garatu dadin. Esperimentazio horrek ekarriko duen ikaskuntza sistematizatu dadin. Ez? Eta hortik joan gaitezen ikasten eta implementatzen. Ez? Hori da, sistema hau, ez? Euskara hartaz duen marko edo eleaniztuna, eta beste gauza bada, A eta B ereduak. A eta B ereduak dira, ez dira eleaniztunak, oza, da, elebitarra dan, elebiduna den sistema bat, eta bi hizkuntzen irakaskuntza modu isolatuan planteatzen du. Hau da, A ereduan zudakazu hizkuntza behikular bat, eta hizkuntza kurrikular bat. D ereduan dagoazu horren izpilua, eta B ereduan tarteko zerbait. Baina horrez dago tratamentu integral eta integraturik. Gure, beste planteamentu bat. Beraz, lehen esan dut, ez? Da, bi paradigma nazten saiatzen da, atzo, lehendakaria eta da, desproposito bat, egiten duen ikuspegi baita ere pedagogikotik, ez? Bi paradigma ari delako nazten, ezin direnak naztu. Bi gauza ezberdin dira. Ez? Ereduak diseinatu ziren teknologia analogikoa zen garaian, eta gaude adimen artifizialaren garaian. Eta teknologiak ere, segurazki aukerak emango ditu. Ez? Hizkuntzen irakaskuntzarako, hizkuntzen arteko transferentzietarako, eta bar, ez? Beraz, metodologia berriak erabiltzen dira hizkuntza jardueran. Ez? Metodologia aktiboak eta beste. Hau da, ereduak konzebitu ziren, irakaskuntza ulertzen zenean, pupitre baten eseri eta bost orduz testuliburu bat lantzearekin. Eta hori ez da gaur egun ikastetxetan egiten dena. Osa, espazioa beste erabatera erabiltzen da, proiektuka lan egiten da. Eta horrek, hizkuntzen ikasi irakaskuntzarako ere, beste aukera batzuk ematen ditu, eta beraz, ereduek ez digute balio hortarako. Edo, eta azken 50 urteetan, gurasoek egin dute autu bat modu naturalean. Eta argia izan da. Eta beraz, Basilbanek esan duen bezala, ba, gaur egun, eske PSE egiten ari den debate hori, ez dator bat, euskal gizartean dauden adostasunekin. Osa, badago adostasun bat, adostasun sozial bat esaten duena, bai, alik eta hizkuntza kompetentzia gehien ematen dizkun hizkuntzaren alde gaude. Bai euskaraz eta bai gazteleraz. Eta hori, autu hori egin dute, gurasoek, beraz, zertara dator polemika artifizial hau? Ez? Ze sortzera dator? Gatazka bat ez dagoen lekuan? Ez? Ba hori da, eta hori da, kurioski PSek egin duen autua, ze PPek egite autu hori litzateke, politikoki ulergarriagoa, ez? Baina PSek autu hori egitea, eta PNVek ustea PSeri, nolabait egiten, ez? Egiten ari dena, ba, gauza bat, ulergaitza gure ikuspegitik. Baina ez da soilik hizkuntzen irakaskuntzen ikuspegitik.
Ereduen sistema da, Eva Silvanek esan duen bezala, segregazioaren katalizatzailea. Eta gainera, oztopo nabarmena, eskola segregazioaren kontra garatu behar dien politikeak garatzeko. Adibidez, zerrenda bikoitzaren bidez ikaslea banatzeko. Hau da, esaten ari bagara, beste hainbat politiken artean, segregazioaren kontra. Horitako bat, adibidez, izan marko dela, zerrenda bikoitzaren bidez ikasleak banatzea sisteman, bueno, anik matrikulatu nahi badut, nire alaba, D eredu ikastetxe baten, eta bidaltzen banaut, B eredu ikastetxe batera, onartu behar da, hori. Ez da, eredua mantentzea barrera bat, baita ere, hartu behar diren, segregazioaren kontra hartu behar diren politikak egiteko orduan. Hori, aurten gertatu da Gasteizen, adibidez. Matrikulatu de ereduan, eta bigarren aukera ez jarri, eta sistemak bidali B ereduko ikastetxe batera. Hori gertatu da, eta da lehengu urratsak ematen hasi garenean segregazioaren kontrako politikeekin. Eta gero sistemaren gobernantzari dagokionez baita ere esan dut, ez? Eta bereduak neurri handian ikastetxe, titulartasun pribatuko ikastetxeetan metatzen direnez gero, ba, eskubide eta bete beharrez berdinduko baditu ikastetxeak Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren baitan, beti ere joko arau batzuen arabera, ba horrek egin barreko konfluentziari ere oztopatzen du, ez? Oda, barrera bat hortarako, ez? Bale, bueno, nahiko esan dut, ez? Piskate, ez da bai da honen inguruan eta ereduen eta zer inguruan, ez? Orduan, zer da egin barko genuken hori, legean? Ze, hemen, ere gertatu izaz nahi gu, ez? Ez dago konfidantzarik, egin nahi den hortan, edo esaten den hortan, eta orduan, askotan izan du sensazioa legeari eskatzen zitzaiola legeak igual eman ezin zezakeen zerbait. Osa, legeak gure ustez eman behar du arkitektura juridiko zehatz bat, argi bat, gero hizkuntza politika hori kausatu alizateko. Baina gero hori kausa asko izan beharko dira. Estrategiak, programak, formazio planak, eta garapen reglamentarioa baita ere, hizkuntza proiektuak adibidez arautu beharko dira. Dekretu batek arautu, evaluazioa ere arautu beharko da. Igual dekretu baten bidez, eta abar, eta abar. Hori dena, segurazki, ezin du legeak eman. Kontua da, mesfidantza dagoela. Ba, ikusi beharko litzateke, konfidantzak nola eraiki, ez? Baina, bueno, galdera da, ze arkitektura juridiko eskatzen duen lege honek, gero hori egin alizateko, ez? Hori da, pixka guk izan dugun, manejatu dugun irizpidea, ba, gure ekarpenak eta zuzenketa planteatzeko orduan. Orduan, dagoen eztabaida funtsezkoa da lehenengo hori. Helburuekin omen ados gaude denok. Hezkuntza akordioan hori adostu zen. Orduan, ados baldin bagaude helburu horiekin, zerk determinatu behar du hizkuntzen tratamentua ikastetxeetan. Helburu horiek betetzera zuzendutako irizpide pedagogikoek, ala aldez aurretik ezarritako eta herri honetan gutxiengo batena diren irizpide ideologikoak. Ez? Hori da pixka eta goen eztabaida eta izango duguna datozen asteetan. Bale, orduan, gure ustez, hizkuntza Euskara hartaz duen esparru eleaniztuna horrela deskribatzen da, ez? Testu inguru eleaniztun batean eta kultura artekoan, birpentsatu behar da hizkuntzen tratamentua, eta paradigma berri bat behar da. Zeinek, hizkuntzen tratamentu integral eta integratua egingo duen. Nola? Hizkuntza desberdinen irakaskuntza modu bateratuan diseinatu eta implementatuz, printzipio metodologiko eta ikuspegi didaktiko berdinarekin, aintzat hartuz beti ere hiru hizkuntzetako bat berezko dugun euskara diglosia egoran dagoela, eta horrek, beraz, eragina daukala. Oda, Karmelek esan du, ez da hor usten, oza, bideratu egin behar da hizkuntza tratamentu hori. Zelan egin behar da tratamentu hori, jakinda, gure hizkuntzetako bat, hiru hizkuntzetako bat, diglosia egoran dagoela. Eta beraz, helburu horiek erdiesteko, ba, tratamentu jakin bat egin beharko dela, ez edozein tratamentu. Aintzat hartu behar da ikastetxearen ingurune soziolinguistiko eta sozioekonomikoa, eta hemen, esango dut, beste gauza bat. Debate honetan izan dugun beste, ez, takin nola esan, arreflejo bat edo, ez, hainbat jenderekin. Ez que lege honek ez du bermatzen urrengo gunean murgiltze eredua martxan jartzea. Lege honenak, kenduta preambuloa eta guzti hori. Lege batek ezin du bermatu urrengo gunean murgiltze eredua modu orokortuan sistema martxan jartzea. Bat, ez daukagu horretarako tresnarik. Ez daukagu horretarako irakaslerik. Josebak lehen esan du,
Nik izango dut gordinago igual. Ez daukagu prestatutako irakaslegorik hau egiteko eta gero, bueno, beste jende batek ere honetaz hitz egin dezake, ez? Errealitate guztia ez dira berdinak, ez da berdina hizkuntza proiektu bat ataunen eta Portugaleten. Ba, hori esatea ez da aski, eh? Kontua da zer da ataunen eta zer da Portugaleten. Hori da zehazteko edo esateko gai izan beharko ginatekeena, gutxi gora beraz. Osea, lege batek ezin du hori guzti hori eman. Eman marko du hori egiten hasteko ainako arkitektura juridiko bat. Punto. Eta hortik aurrera da, ate bat irekitzea, eta atearen bestaldean aurkituko dugun bide hori rekorritzen hastea. Hori da, eta orduan behar duguna, impulso sozial bat, impulso politiko handi bat, bide hori egiten hasteko. Eta bide hortan jende asko behar da. Behar dira gurasoak, behar dira udalak, ze adibidez hizkuntza proiektu hori jarri behar dira harremanetan herriarekin, eta hor udal hezkuntza kontseilua adibidez dira tresna estrategiko bat, behar dira sindikatuak, ez, motibatuz, ez, irakaslegoa, ez, ontan, adibidez, behar dira guraso elkarteak, behar da euskalgintza, behar da jende pila bat. Benetan honek behar duen impulso sozial eta politiko hori artikulatzeko, ez, eta behar da administrazio bat, zalantzari gabe, hartuko dituena behar durak, lehenotan lege argi bat egingo duena, klase eta gero horren garapen zuzen bat, eta usart bat, ez. Martxan jartzeko behar diren tresnak, behar diren baliabideak, behar diren estrategia, behar diren... Baina, kostiente izan gaitezen, zertaz hitz egiten ari garen. Ze batzutan ematen du, bueno, hau dala, lege batekin, lege hortan murgiltze eredua jarri, eta jazta, eta irabazi du. Ez, ez. Osa, hori horrela balitz ere. Horrek ez du ezer bermatzen inolaz ere. Vale? Gure ustez, arkitektura juridiko honek, bidea ekarri beharko luke murgiltze prozesuak martxan jartzeko ikastetxetan. Ez? Behar diren lekuetan, ez? Baina hori egiteko behar da prozesu oso bat, ez? Eta azkenengo ezaugarria da legeak ezarritako helburuak bete behar dituela, da. Hizkuntzen tratamentu horrek izan behar du helburu jarri dituen helburu horiek, ez? Izan behar ditu helburu. Vale. Beraz, labur, ezaugarri nagusiak edo ardaztasuna euskararena. Euskara ardatza da, eta ardaztasun hori justifikatzen da bi gauzengatik. Bat, euskara berezko hizkuntza da. Bi hizkuntza dira ofizialak, Gernikako estatutuaren arabera, baina bat berezkoa da. Beraz dauka estatus berezi bat zentzu hortan. Eta bigarrena da, diglosia egoeran dagoela. Ez? Irtera profilak, baina irtera profil horiek konplejizatu behar dira, ez? Esan dugu, oza, ze esan nahi du, bebi profil horrek. Ez? Ze dimentsio dauzka bere barnean, ez? Euskara eta euskal kulturaren transmisioa eskutik etorri behar dira. Ze horrek kultur sistema bat transmititzeak eman dezake, ez, atxikimentu hori. Eta ez gabiltza bakarrik jabekuntza huts batez, hizkuntzaren jabekuntza huts batez, baizik komunikazio simbolikoan afektiboan oinarritzen den irakaskuntza batez, kultur komunikazioan jarri zarreta eta beste. Hizkuntza proiektua derrigorrezkoak dira, lehen ez ziren. Norbaitek esan izan du, ba, hizkuntza proiektua lehen aipatzen ziren, baina orain legeak behartu egiten du ikastetxe bat, hizkuntza proiektu bat, hori legalki bada, ezaugarri funtsesko bat, ez? Eta zentzu horretan, guk uste duguna da, esparru hau orokortua dela. Hau da, euskal hizkuntza zerbitzaren parte diren ikastetxe guztiei legeak behartzen die hizkuntza proiektu bat egitea, eta hizkuntza proiektuak marko orokor jakin bati. Eta bakar bati erantzuten diete. Beraz, planteamentu hau orokortua da. Deszentralizatua da, baina orokortua da. Deszentralizatua, ze ikastetxe egin behar da, eta lehen esan bezala, beti gora egin behar da. Bai? Baina ikaste eredu orokortu bat, konsideratu daiteke, hemen egiten den planteamentua. Ebaluazioa, funtsezkoa da, ebaluatu egin behar dira, ikastetxek ebaluatu behar dituzte hizkuntza proiektua eta horretarako behar dituzte tresnak, eta kanpo ebaluazio bat ere egon beharko da, bai? Zalantzari gabe. Baina ebaluazio hori ezitzaia izan beharko da, eta zentzu hortan ikuste dut hemen bere garaian egin zen ebaluazioaren inguruko planteamentua oinarri ona dela. Oinarri ona dela ebaluazio hori pentsatzen hasteko eta definitzen hasteko. Baina ebaluazio horren inguruan gauza asko pentsatu beharko dira. Ez? Zein den ebaluazio eraginkorrena, ezitzaiena, zer den ebaluatu behar dena, nola, baina ebaluazio horrek balio beharko du hizkuntza proiektuak hobetzeko.
eta helburua betetzen instituzioen kasuan beharrezko aldaketak behartzeko, ez? Eta ikastetxe behar dituzte baliabideak. Ze, gehiago behar duenari, gehiago eman behar zaio. Ez? Eta hortarako mekanismoak behar dira, eta guk horri begira egin dugu proposamak gero aipatuko duana. Ikastetxetako euskal giroa, eta hori, bueno, uste dugu nahiko jasotzen dela, lege proiektuan, ikastetxek arnasgune funtzional izaera bat garatu beharko lukete, eta azkena, hezkuntza formalaren eta ezformalaren arteko uztarketa. Ez? Honek ekarri beharko luke D eredua aisialdira zabaltzea. Ez? Funtsezkoa da hizkuntza proiektu horiek bere testu inguru sozial eta instituzionalekin harremanetan jartzea eta bar. Bueno, orduan lehen esan du guretzat paradigma aldaketa bat zen hau. Ez? Hizkuntza politika paradigma aldaketa bat eta ustot Inigok, ba, hola esan duela, ez? Baita ere. Bueno, ba, kojua, dala, gobernuaren, la Comisión de Garantías Jurídicas, ez, gobernuarena, hau da, legeak aztertzen dituena, gobernu batzordea araman aurretik, lege horiek onartu aurretik. Egiten du diktamena eta esaten du, ba, legea juridikoki zuzena da, edo ez da zuzena hontan eta beste hontan, eta bar, ez? Ba, kojuak diktamen bat, eta publikoa da, eh? Kojuaren webunean dago informe hau. Vale? Eta ze esaten du kojuak? Pasatendo. Existe un cambio de modelo derivado de la lengua oficial propia, ya que se va a pasar de un modelo de enseñanza diferenciada a un modelo de integración como el existente en Cataluña y Galicia. Modelo de integración, eta aurrera hago pasarte baten, esaten du, conjunción. Modelo de conjunción. Aipatu du lehen Inigok. Aunque el cambio no se hace explícito con rotundidad, ¿vale? O sea, estás a tenor, y entonces estamos en modelo de conjunción. Bien, no se dice, no se hace explícito con rotundidad. Puede deducirse de la supresión de los mensajes de la ley de escuela pública vasca y que configura los rasgos característicos del anterior modelo. El anteproyecto guarda silencio sobre los modelos A, B y D y el artículo 67.1 señala que el sistema educativo se define como plurilingüe articulado en torno al euskara. Beraz, kojuak, esan zuen, gobernu batzordeak legea onartu aurretik. Bueno, pues pasamos de un sistema de modelos lingüísticos diferenciado a otro de integración o de conjunción. Bien, no lo decís explícitamente, pero es evidente que es así. Hori izan zuen kojuak. Eta bigarren gauza bat izan zuen. Pero bueno, no hay ningún problema. Porque resulta que es constitucional. Osa, lehen Inigo kero garatu du, ez? Nondi datorren hizkuntza hautatzearen kontu hori. Según la jurisprudencia del Tribunal Constitucional, esto que queréis hacer es constitucional. Entonces, ya está, ahí lo tenéis. Hori da, kojuak egin zuen diktamena eta jarri zuena gobernuaren mai gainean. Eta hau da, PSren erreakzioa sortu zuena. Diktamen hau. Eta hontan oinarritu da PSE esateko PNV-ri. No vamos a pasar por ahí. No vamos a pasar por ahí. Vale? Hau da gertatu dena. Bueno, gobernu batzordak onartu zuen legea. Zeo, bueno, hor diferentziak agertu ziren, baina, bueno, baina onartu behar zen, ezagun bezalako ere, onartu zuten. Baina gero zer egin du PSEek, pasan dio PSE-ri. Hasta aquí hemos llegado. Eta PNV-ek onartu du, PSE-ren betua. Hau da, gertatu dena da, egin dugula paradigma baterako besterako jauzia, lege proiektuaren onarpenarekin eginda, eta orain, emendakin honekin, nahi da, ez daki berri ona bueltatu, edo erdibideko nunbaiten utzi lege hau indefinizio, indeterminazio juridiko egoera larri baten. Hori da, zuzenketa onartzen bada, juridiko egin uste dut, gertatuko dena. Eta ondorioz, demagun, Joseba gaur hemen esan duen, implementazioa egiten hasten dela, gobernua, berritzegunaren bidez, eta gobernuak dekretu bat ateratzen du, hizkuntza proiektuak arautzen dira, kurrikulumak jasotako terminotan, eta hasten gara, ez, bideo jorratzen, eta ator guraso bat, PP-koa, Vox-ekoa, desaten du, no, perdon. Bueno, bere kabuz eluke ingo, baina Vox, dakigunez, ari da judizializatzen politikaz, da? Ikusi dugu azkenengo udalegearekin, ez? Eta zango liok baite, ez, parkatu, nik hau ez dut onartzen, nik hemen eskatzen ari naiz, gazteleaz ikasteko eskubidea respetatu da dira. Ba, zer abaki hartuko luke Euskadiko Auzitegi Nagusiko presidenteak kasu hortan? Zer abaki hartuko luke? Ba, ez dakit zer abaki hartuko lukeen. Susmoa badaukat. Baina edozen kasutan, ez da
onargarria alderdiek parlamentuan halako ziurgabetasun juridikoa ematea lege bati ondoren epaitegiek erabaki dezaten zer den lege horrekin egin behar dena. Ze, paradigma azarretik barrirako jauzia eman dugu konstienteki, eh? Eta hau, seguraski, aurkezpen hau ikusten ari dira hezkuntza saileko hainbat persona, arduradun, estimo handia diet personalki, esango dut, estimo handia diet personalki, eta baita politikoki ere, nahiz eta desberdintasuna dauzkagun, baina kostienteki ari ginen hori izaten. Kostiente ginen ereduak ez dutela balio, paradigma berri bat behar dugula ikuspegi pedagogikotik, segregazioaren katalizatzei ziela ereduak, konsensu sozialak existitzen diela jauzia emateko. Eta planteatu genuena zen, urrats hori eman behar zela nahiz eta modu esplizitoan ez adierazi legean. Hori zen akordioa. Bai? Hori zen akordioa. Eta orain, ba, akordio hori hautsi da. Ez? Eta orain, nolabait, PSren betoa onartu behar da, baina nolabait konponbide bat ematen saiatu beharko gara, eta bukatzen dugu txapuza juridiko bat egiten, eta txapuza politikoa planteatzen. Ze gaur egun inork ez daki zer den planteatzen dena. Zan du, eski behar ditugu irakasle motibatua, ja, baina lege hau egiten ari den arduan politikoaz badira gai, esplikatzeko zer den egin nahi duguna, ba nola, nahi du, nola motibatuko du jende, azteko. Eta gaine, olako juridikoki, alako kaskarra den lege bat egiten badugu, eta honek ondorioak izan baditzake, bueno, ze norabideari gara planteatzen. Ze bultzada da posible talante honekin, ez? Osea, ez gaude, hezkuntza sistemak, hezkuntzak, euskal hezkuntzak, eta euskan erronken tamainan. Ze honek eskatzen du urrats bat ematea aurrera. Konplejurik gabe, gauzak esplikatuz, eta kostinti izan da, badaudela adostasun sozialak hau egiteko. Badaudela, eta egun batetik bestera ikastetxetan ez dela dena hankasgora jarriko. Prozesu bat egin barko dela, modu dezentralizatuan egin barko dela. Baina bagoazela, eta bagoazela horretarako estrategia lantzera, baliabidea jartzera, aktibazio soziala bilatzera, eta bar, eta bar. Hori da. Eta horretarako badago konsensu sozialak, badaude. Horan, ez da onargarria, PSren betoa onartza. PSren betoaren impulsoa denean dena. Ez daukana gainera, zentzurik eta bilatzen duen gauza bakarra da, ba burua ateratzea, aurren hauteskunde begira. Eta punto, ez dago beste esplikaziorik. Ez? Bueno, tresna berriak beharko genituzke, hau garatzeko. Eta batzuk estrategikoak dira, guretzat. Ez? Eta saiatu gara, hoiek ba, legean lantzen, eta orain zuzenkete bidez ba, batzuk gehitzen. Institutuarena da bat, garatu gabe dago. Horrez dago ezer, lurzorua da, eraiki egin behar da. Baina hori da bere zentzua, ez? Hizkuntza konplexotasun indizea planteatu dugu. Zertarako? Bueno, legeak planteatzen du hezkuntza konplexotasun indize, ez? Zaurgarritasuna sozioekonomikoan ikuspegitik ikastetxeak katalogatzeko. Esateko, bueno, ez du agazu, alako ikasle profilak ba, ikuspegi sozioekonomikotik, ez? Eta orduan, segregazioari aurre egiteko, ba horrek aukera ematen dizu, ba baliabide gehiago emateko gehiago behar duenari. Eta sistemak badauzka tresna bat, kontratu programak hori egin ahal izateko. Inkluso multzokatzeko ikastetxeak konplexutasunaren arabera eta ba emateko gehiago behar duenari gehiago. Ba antzerako ideia bat, baina hizkuntzari dagokienez. Badakigu neurtzen ikastetxoren ingurune soziolinguistikoan zein den hizkuntzaren erabilera, euskararen erabilera, ez? Soziolinguistika klasterrak egiten ditu azterketa 5 urteri pein. Badakigu, ze iztun profil datozen ikastetxetara. Beraien, lehen hizkuntza zein den bigarrena, hirugarrena. Ze, baldintza sozioekonomikoa dauzkaten. Neurtu daiteke, nola bait. Eta hortik, sintetizatu daiteke indize bat. Eta sistema jakin dezake ikastetxe bakoitza, ze konplexutasun soziolinguistiko daukan. Eta inkluso multzokatu daitezke ikastetxeak soziolinguistikoki, nola bait, ez? Gehiago behar duenari, gehiago eman alizateko, ez? Hemen ere, kontratu programek horretarako bete dezakete paper importante bat, ez? Baliabideak eskaintze aldera modu berezitu baten. Gehiago behar duenari, gehiago emateko. Hau da, gure zuzenketetako bat. Irakasleen formazio eta ikastetxetako baliabideak, irakasleen sarbidea birdefinitu behar da, sistemaren sarrera ze bat maila egiaztatu egin behar da, gutxien gutxienik hori, eta gaur egun ez da hori ere egiten.
langile kolektibo guztien euskalduntza bultzatu, irakaslea formazio iraunkarra jaso behar dute, bueno, tabar eta bar. Udal hezkuntza kontseiluak iruditzen zaigu dela tresna estrategiko bat. Bai, hezkuntzaren ikuspegitik eta baita hizkuntza normalizazioen ikuspegitik. Ze, badakigu, hizkuntza politikaren beste adar kualitatibo bat izango dela, aur eta gazten aisialdia. Eta hori, euskalduntzera jo behar dugula. Euskara hutsez eskaintzera aur eta gazten aisialdia. Eta hori beraz, lotu behar da, ba hizkuntza proiektuekin. Eta hortarako udal hezkuntza kontseiluak dira tresna estrategiko bat, ez? Bueno, hoiek dira guretzat tresna estrategiko batzuk, ez? Legeak jaso beharko lituzkenak eta ono, ondo. Eta gero guk ze evoluzio edo ze garabide aurrikusi dezakegun datozen urteetan, ez? Bueno, segun eta ze impulso dagoen, politikoa, soziala, eta hori nola artikulatzen den, segun eta ze baliabide jartzen dien, segun eta ze tresna administratibo jartzen dien, eta bar, ba, horren arabera. Baita ere, hizkuntza politikaren beste adarretan zer egingo den, ze eskolak soilik ezin du, ez? Horren arabera, ba, honek garapen bat edo beste izango du. Kasuri txarrenean, jarraituko du egiten, gutxi gora bera orain egiten ari garena. Ez? Kasurik onenean, jauzi bat emango du eta bide bat hasiko dugu. Ez? Baina, gure ustez, datozen amabi urteetan, garapen bat izan daiteke gainera tendentziekin logikan, A ereduak desagertzera doaz, hori ikusi, desagertu beharko da, A eredu hori, B ereduak D ereduetarantz igaro beharko dira, ez? Nahi, trakzio bat egin behar da norabide hortan, ez? Diot, egungo sistema, egun buruan daukagun sistema horrek ze evoluzio izan beharko lukeen, Eta D ereduak D plus eredu baterantz, ez? Egin beharko lukete. Eta zer da D plus eredu hori? Bada, alako, Euskara Ardaz duen, esparru elean iztun baten garapenaren bidez sortu beharko litzateken ikasi irakaskuntza berri hori, ez? Hizkuntza gaitasunak, ikaslei hizkuntza gaitasunak eta motivazio sistema eskaintzeko eskolak bere esku dauzkan tresnak alik eta modu eraginkorrenan baliatzen dituen eredua. Hiztun osoak sortzeko eskolak duen almenaren mugetara iristen den eredu hori, ez? Eta hori asko esatea da, eh? Ze, ikastoletako arduranak ere badaude, ez? Ikastola batzuetan ere, D ereduak ez du B2 maila ematen. Hau da, D eredu, egungo D eredurik imaginat, esan zagun aurreratuenak ere, ez da gai, kasu batzutan, ikaslei B2 maila emateko. Ez? Beraz, asko esatea da, ez? Baina nolait, norabide hau, ez? Eman barko luke honek, ez? Urrengo urteetan, bide hori edo uste dugu egin barko litzatekeela. Orduan, bukatzeko, zertarako momentua dela deritzogu. Bat, hezkuntza sisteman garatu beharreko hizkuntza politika oinarritu, oza, esplikatu. Gaur saiatu gara egiten, eta igual, jende bat ez dago ados, eta gauza batzuk oso diskutibileak izan daiteke, eta beste. Baina bi urte terdiko ibilbidea egin dugu, eh? Orduan, gai izan behar dira eragile politikoak esplikatzeko zer den eskuartean daukaten hau, eta zertan oinarritzen dien, ze marko teorikotan, ze estrategia, ze marko estrategiko, oza, hori gai izan behar gara hori egiteko. Martxan jarri barreko tresna berriak identifikatu eta definitu, legeak eman berreko euskarri juridikoak ondo definitu, eta gero, lege horrek ekarri behar duen esperimentazio prozesu hori, bakudeatzeko beharrezko dispositiboa diogu, baina esan nahi du, hau herri prozesu batekin soilik egin daiteke. Herri prozesu edo herri hitzarmen hori nola artikulatuko da. Segregazioaren kontra, herri itun bat planteatzen da. Ba, hemen beste herri itun bat behar da. Askoren artean. Hortarako lehenko planteamentu argi bat egin behar da. Lehenko behar duguna planteamentu argitu, hori lege baten jaso, eta ondoren erritun bat egin, bide hau martxan jartzeko, ez? Hori da, gure ustez, egin beharko litzatekena. Eta uste dugu egin behar dela orain. Osa, ez duela balio esatea, ez, bueno, bi urte gehiago orain, ez? Hogeita zeigarren zuzenketak, PNV eta PSNak esaten du. Bi urte Euskara Ardaz duen esparru eleaniztuna definitzeko. Ez, definitu behar du orain. Gero horrek izan beharko du garapena eta beste. Edo entzun izan dugu, bo, ez keztago garbi, bueno, utzi. Utzi eta aurrera egingo dugu. Ez, eza, berandu goaz. Berandu goaz ez bakarrik aspektu duntan. Beste hainbat aspektutan ere, bai. Jaiotza tasaren bera kaderekin.
goaz testu inguru gatazkatsu batera hezkuntza sisteman. Osea, ez dugu jakin etorkizuna aurre ikusten, eta orain baldintzak zaila dira, eta datozen urteetan asko zailduko dira. Beraz, ez da aukera bat, esatea, bueno, hartu ezagun hau patxada gehiagorekin, ez? Osea, ze badaude olako pixkat planteamentu retardistak, nola bait, ez? Bueno, txit, total, lehen esatezen ez dugu lege bat behar. Bueno, guztu nahiko argi dagoela, lege bat behar dela, ze egoera inbeste aldatu dela, delarik behar dugu zoru legitimatzaile berri bat, egin behar dugun transformazio hau egiteko, ez? Eta bi, ez da guretzat aukera bat esatea, bo, akaso urrengo legintzaldian, pentsatu daiteke lege hau, ez ez, oza, berandu goaz. Eta hizkuntzen irakaskuntzari dagokien ez ere, bide bat astea da hemen planteatzen dena. Eta hori, ate hori irekin behar da, orain, hasi gaitezen bide hori egiten. Eta hori egiteko, konsensu soziala badaude, eta politikoak ere bai. Beste gauza badak, operatibizatu nahi diren, ala ez. Beste gauza bada, interes koiunturalak gaienduko diren, ala ez. Baina ados gaude, egin behar dela. Ados gaude, EAJ eta EH Bildu ados daude, hontan. Kontua da, lehen etxiko den, herri interesa, ala interes koiunturala. Eta interes koiunturala dira, PSEek marra gorri bat jartzen du, eta nik nola PSE behar dudan, eman egin behar diot eskatzen didan hori. Jakinda ondorioak direla hauek, politikoak eta juridikoak lege honekiko. Eta hori ez da onargarria. Eta arduragatik ez gaude presto onartzeko. Esan dugu pribatuan eta esan dugu publikoan. Bai? Bueno, hoxe da. Piskate, ez da, galderarik edo badago edo edozein galdera erantzuteko preso gaude. Bai, kaixo, mila esker zuen azalpenengatik eta ekitaldiagatik. Oro har oso argi izan delako. Baina nik bai badauka galdera bat eta funtsezkoa hasierako galdera delako eta planteamendu osoari ematen diolako galdetzen du. Guk badakigu eta ikertuta dago, nahi kotxo ikertuta dago, maila horretara soilik ailegatzen dela ikasleriaren eren bat, gaur egunean. Naiz eta D ereduan ikasi. Eta gainera badakigu ailegatzen den eren hori dela jatorri euskalduneko edo askoz jota goi maila sozioekonomikoa. Jartzea helburua edo referentzia B2 maila horretan ez da gehiegizkoa izango, osea, nola llega daiteke, nola jar daiteke referentzia baldin badakigu soilik eren batek lortu alduela maila hori. Eskerrik asko. Hortarako lehengo dago kriterio politiko bat. Eta da, koofizialtasunak behartzen zaitun hori. Eta Gernikako estatutuak jasotzen duena. Eta da, administrazio publikoak jarri behar dituzte baliabideak bi hizkuntza ofizialen ezagutza bermatzeko. Ezagutzaren maila, kasu honetan B2 bezala zehazten da, baina jarri behar da, oza, esan behar da, ez dela, karo, pasatu dira 40 urte, ez da hori gauzatu, eta zer, eta berdin jarraituko du, oza, jarri behar da, hortzi muga bat, zaten, hau da, oza, onaino iritsi, oza, legea behartzen gaitu nolait onaino iristera. Beste gauza da, lortuko dugun ala ez, bueno, segun eta ze, zer egiten den, eta igual egiten den guztiarekin ere, ezin daiteke horretara iritsi, vale, baina balio dugu referentzia bezala. Ez? Zateko, norantza egin behar den, norantza bultza egin behar den. Ez? Baina, ezke, ematen du batzuna, astu egiten zaigula hori, eh? Zenbat ele bakar daude momentu enten Gasteizko parlamentuan? Ez da egit, baina ze talde politikotakoa dira? Osa, euskal independentistok gutxienez bi hizkuntza hitz egiten ditu, edo hiru, edo lau. Baina bi gutxien gutxienik. Ele bakarrak beraiek dira, eh? Baina ezke,
Leporatzen nahi zaiguna publikoki orain, eneko handuza da, guk nahi dugula gizarte elebakar bat. Eta beraie dira elebakarrak. Beraz, interpelazio bat egon da legala, eta de hecho egon badago, Gernikako estatutuan bertan, esateko ezu, zu, 2023an, zure parlamentariek ez dakite euskaraz. Eta legeak orain dela 40 urte esan zuen, ze hoiek egungo hezkuntza sisteman ikasi dute, 40 urteen ondoren, eh? Eta legeak, orain dela 40 urteti, zuk onartutako lege organiko batek esaten du, zuk administrazio ziurtatu behar duela, zuk euskaraz badakizula. Beraz, interpelazio politiko hori berritu behar da, zan nahi dut. Termino politikoetan, eta hori jartzea hezkuntza lege hontan, hizkuntza maila jakin batia txikitzea, ni gustut positiboa dela. Gero, ezin daiteke egin, bueno, balio diezagula erreferentzia bezala. Jakiteko zer daukagun egiteke, edo zer den artikulatu behar dugun bultzada, benetan orrantz hurbiltzeko. Ni gustut zentzu horretan, bigarren zentzu horretan ere, interesantea dela, positiboa dela, helburu hori jartzea. Ni bukaerarekin hasiko naiz. Orduan, EAJ-arekin ados egoteak, benetan, kezkatzen nau. Azteko. Gero, eskubideari buruz hitz egin duzu. Nik beste gauza bat gehitu nahi dut. Pobren eskubidea, zein da? Esklusioa jasatzea, hezkuntza duina ez edukitzea, hor dago eztabaidatzeko gaia ere bai. Ikastola batzuetan ez dira BBira ailegatzen, segregazioa ezatzearekin, herri baliabideekin zertaz ari gara. Bai? Ba, neurri batean gure errua delako. Gero orain pizka bat atzera joango naiz. Adibidez, nire iritziz zer da hezkuntza? Eta uste dut, nire uste apalean, etorkizuneko personen prestakuntza dela. Hori azteko. Eta gero, onartu behar dugu, hemen gure aurrean, bi errealitate desberdinak, bi eredu desberdinak daudela. Bata da, eredu publikoa eta eredu pribatua. Hor dago koska. Eta oraingoz, gai hori ez dugu nire iritziz, eh? Oraingoz, gai hori ez dugu ondo landu. Gero, zergatik esaten dut hau, bazkenean, lehena eskubidea delako, eta bestea da, eredu hautazkoa. Nik erabakitzen dut, nora eraman behar ditudan, nire seme alabak. Paulo Freire, pedagogo marxistak, esaten zuen, la educación no cambia el mundo, cambia las personas que cambiarán el mundo. Orduan, nik uste dut, norabide hori hartu behar dugula guretzat. Ni eskertiarra naiz. Eta eskerrearen diskursoa eta praktika oso garbia izan behar direla. Orduan, kontrakoa egiteko, hor dago EAJ. Bakarrik gaiari zuzendutako galderak, bale? Ze gaurko jardunaldi hauek dira euskara eta hizkuntzen markoa testu inguru eraniztunean, bale? Ari gara gai hau lantzen bereziki. Baina aipamena egingo diot baita ere segregazioaren kontuari. Hor banatu den elkarrizketa hori publikatu da nirea, ez? Aste hontakoa. Eta bi gauza hor pizka saiatzen gara esaten. Lehena, hau ez da gure legea. EH Bilduren legea. Bale? Ze aukera bat izanako litzateke guretzat, bueno, ba itxarotea EH Bildu gehiengo oso bat izan arte parlamentuan hezkuntza lege bat egiteko. Hori izan daiteke planteamendu bat. Orduan egitea lege bat ideologikoki zure planteamenduetatik galik eta hurbilen dagoena. Edo zure legea dena, nolabait, ez? Hori ez da gertatuko. Zergaitik, ba, herri honen soziologia delako dena.
Eta gustatu dakiguke ala ez, baina hau da gure herria. Espainian hori da egiten dena. PSOEk egiten du lege bat eta 6 urteri pein PPek aldatzen du. Eta ondoren dator PSOE eta egiten du beste bat. Eta horren emaitza da 40 urtetan aldatu dela legea 6 aldiz. Eta horrela ezin daiteke herri bat eraiki hezkuntzatik. Vale? Orduan, gure autua beste bada. Baina ez dio soilik afektatzen hezkuntzari, baizik gure estrategia politikoari. Eztabaidatu duguna kongresuetan eta erabaki. Eta da, herri eraikuntzarekin zerikusi daukaten funtsezko gaietan saiatu gara adostasunak eraikitzen edo estatu itunak egiten. Eta hau da bat, zalantzari gabe hezkuntza daukan garrantziagatik herri eraikuntzan eta gizarte kohesioan. Eta orduan saiatu gara noski norekin bestela EAJ-arekin hezkuntza lege bat adosten. Eta beraz, ez da gure legea, ez da beraien legea. Osea, lege proiektu honetan badago argiki EH Bilduren lorratza. Hainbat lekutan ikusi daiteke. Udal hezkuntza kontseiluen kontu hori PNVek ez zuen usaindu ere egiten. Orain dela bi urte. Euskararen Institutua gure proposamena da. Eta hau ez dugu aldarrikatuko, ez daukagu behar izanik aldarrikatzeko olako gauzak. Baina lege honen funtsezko ataletan EH Bilduren lorratza nabarmena da. Bai? Baina, bueno, badago literatura bat, urbilago dagoen azioetan, adibidez, aspektu batzuetan, EAJ-tik, bai? Edo ez, ez dakit, segun, ez da baiatu genezake. Baina, lege hau izan daiteke, herri adostasun bat, irudikatu dezakeen, esparru komun bati erantzuten dion lege bat. Eta gu horren bila joan gara kostiente. Uste dugulako hori dela egin behar duguna. Eta hori dela, herri honek behar duela, bestela ezin izan daitekeelako. Orduan, hori autokonsciente bada. Eta gu EAJ-arekin ados gaude gauza batzuetan, da beste gauza batzuetan, ez. Ez. Eta segun eta ze euskal gizartean dauden indar harremanak nola artikulatzen diren, ba EAJ mugiarazi daiteke. Eta segregazioen gaia oso evidentea da. Orain dela 8 urte, ILP bat gutxiago 2018an ILP bat planteatu zen eta despejatu zen parlamenturan ezen ez da tramitera onartu. Gaur, orduan eta hori Eva Silvanekin lehen hitz egiten egon gara. Gai hori, ezen ez da konsideratu egiten ez da bai da politikoan. Gaur egun erdigunean dago. Eta gauza batzuk araubide dira. Eta kritikoak izan gaitezke edo ez. Baina egon da, indar harreman bat euskal gizartean existitzen dena aktibatu da, mobilizatu da, eta horrek ondorioak izan ditu ez da bai da politikoan. Eta PNV mugiarazi du. Gehiago de gutxiago, baina mugiarazi du. Beraz, herri hontan badaude indar harreman batzuk, euskal hezkuntzaren eraikuntza egiteko ikuspegi progresista batetik. Hainbat aspektutan. Hortan, horregaitik uste dugu, zentzu osoa daukala saiatzeak adostasun bat eraikitzen. Ez dakigu lortuko dugun, bale? Zesan dugu, edo zein legez gaudela presto onartzeko arduragatik. Eta bigarrena, hor pixkat esaten duguna. Euskara eta euskaren irakaskuntzan egin barren jauzia eta segregazioaren kontrako borroka, dira biak. Bata eta bestea eta eskutik. Hau da, ez da aski batean jauzia ematea. Ze bietan ez badugu jauzia ematen, bietan egingo du atzera. Eta inork, leporatu izan digu guri, oso modu injustuan, euskarari importantzia ematea eta segregazioa eta guzti hori bigar maila baten ustea. Eta hori ez da egia. Ez da egia inolaz ere. Eta ez da egia sinisten dugulak hortan, ze kontrakoa litzateke planteamendu atzerakoi bat, baina eraginkortasunen ikuspegitik ere ez da egia. Ze, hizkuntza eredua gainditzen ez badira, hizkuntza eredu horrek segregazioaren katalizatzea izango dira. Eta hizkuntzen irakaskuntzan ez badu jauzia ematen, aniztasun soziokultural hori ez kudeatzeaz gain, umeek hizkuntza kalitatea galduko dute eskolan. Hori inik uste du nire alabaren gan. Nire alaba gaur eskolara doa, eskola publikora eta dauka sekulako aniztasuna bere ikasgelan. Eta bueltatzen da eskolatik hizkuntza gaitasuna galduta. Galduta, holako gordin esango dut, hola da. Bai? Ba, komunikatzen delako gazteleraz bere ikaskide askorekin. Eta hor sartzen dirako euskarazko esan molde batzu zuzenak ez direnak. Eta hori ez ditu eskolatik, etxetik jaso. Etxetik joan da eta torri da bestera batera. Beraz, ez baditugu estrategia egokia garatzen ere eskoletan, atzera egingo dugu. Orduan, biak dira eta batera.
Hori oso oso argi daukagu, ez? Zergatik esaten dut puntu horiek. Bazkenean, simil bat gai honekin, simil bat egiten dut. Da eraikina, eraikin bat. Eta eraikin horrek zutabeak hasieratik gaizki eginda badaude, segurazki eraikin hori eroriko zaigula. Gero, hildo horrekin banatuta, jarraituta, edo jarraitzen. Da, adibidez, gaur egun, batez ere, eskola, ez, zentro pribatuek, eskola, zentro pribatuek, legez kanpo, bi gauza desberdinak, legez kanpo egiten dutena. Bata da, kuotarena, eta bestea da, segregaziokeria, esklusiokeria eta bazterkeria. Gainera, nahita, zerabitzen dut, keria txizkia, nola bait, ez daki, lortu dudan ala ez, baina indar pizka bat emateko. Orduan, hori nire iritziz onartu ezina da. Gero, bukatzeko, nire abizenak denak erdalduna dira, bueno, batzuk portugaldarrak. Baina, alata guztiz ere, eta eskola frankistatik irten naiz. Beitu, zer edu hain polita eta anistasuna. Eta alata guztiz ere, ba bueno, nik uste dut, ba bueno, nola bait, gure lana egin dugu, ba, euskalduna izateko. Eta hori, segregazioarekin, esklusioarekin, eta hori, ez dugu lortuko. Orduan, pizka bat nik uste dut, pizka bat gure ardura dela. Markatu, baina... Hemen, ez da, da bat. Bene? Galdera txau bat, argitze aldera. Eta Karmelek esan duenaren ildotik berak planteatu Marko eleanistuna izan behar dela gehigarria eta eskaingarria, ezta? Eta orduan nik agian azalean da, eta azalpen bat emango didazu, baina kontrasan bat ikusi dut, begira, zuen testuan jauzi baterako aukeran, euskararen ardaztasuna esplikatzen duzuenean, esaten duzue, beraz, hiru hizkuntzak dira irakas hizkuntza. Baina euskera da irakas hizkuntza nagusia. Vale, correcto. Baina gero ikusi dut zuen enmienda batean, justo saldi bat proposatzen duzuela ezabatzea. Eta da, hizkuntzatzat hartuko bai dira. Osea, erreferentzia badago, hiru hizkuntzak izango direla, jatorrizko testu esaten du, izango direla hiru hizkuntzak izango direla ikaskuntza hizkuntzak, baina gero enmiendan proposatzen duzue ezabatzea eta horren ordez jartzea behar den jakintza maila eskuratzen da. Seguro explicaseño bat duela eta nik horregatik galdetzen dizut. A ber, orain sartu dute PNV eta PSek beste zuzenketa bat, las tres lenguas vehiculizaran aprendizajes. Justifikazioa da, que las tres lenguas son lenguas vehiculares. Vehicular o aprendizaje, nik uste zineo ni motzat hart daitekela. Bai, hori da. Ados, las tres lenguas son vehiculares, pero... O sea, vehiculizar aprendizajes, bien, porque se hace un tratamiento integral integrado de las lenguas, vale, pero ¿qué tratamiento integral integrado de las lenguas? Porque PSEK, emendakin hori erregistratzen duenan, buruan daukana da Isabel Celaá egin zuen planteamendua egitea. 20%, 20%, 20% y 40% optativo. Y eso no es, ¿eh? Eso no es, ¿eh? Vale, orduan, sí, las lenguas son, sí, pero no es suficiente con decir eso, hay que decir más. Adibidez, Kataluñak, iaz, egin zuen akordian, eta lege egin zenean, jarraitzen da, esaten, eh? Sí, las tres lenguas son vehiculares, pero el catalán es la normalmente utilizada. Normalmente utilizada. Hori da, juridikoki jasozena, konstituzionalak ez duena, gaizki, oza, ez dira razori ikusi horri. Baina gauza gehiago esaten ditu, eh? Arrera hizkuntza katalana da. Eta kriterio pedagogikoen arabera,
determinatzen da hizkuntzan erabilia, por criterios exclusivamente pedagógicos, legean esan da. Hori, adibidez, hau, PSEek ez du onartzen. Que los criterios que tiene que regir el tratamiento de las lenguas, de esas tres lenguas que vienen, que son vehiculares, ¿sí? Se rige, se determina por criterios pedagógicos, exclusivamente pedagógicos. Eso no lo acepta. Ordun, hezkuntza akordioaren azken fasean goratuko duzunez, estamos con la misma enmienda. No, las tres lenguas vehiculizarán... Bien, pero ¿qué quieres decir? ¿Y por qué no lo explicas? ¿Por qué no eres capaz de explicarlo? Hori da gupe seriz atendio una. Oye, explícalo. O sea, ¿tú qué tienes en la cabeza? Lo que planteó Isabel Celaá, bien, ¿en qué marco? ¿Cómo lo justificas? ¿Cómo lo explicas? ¿Por qué? En términos pedagógicos, digo. Explícalo, que igual, oye, haces una aportación interesante al debate. ¿Por qué no se puede hablar de esto? En sede parlamentaria, digo. ¿Por qué el PSE no es capaz de hacer este debate? E intenta condicionar el debate desde fuera, como lo ha hecho. Porque esa enmienda se ha pactado en un despacho, Pero estos parámetros del debate no han estado presentes en dos años y medio de recorrido, Y tú lo sabes perfectamente. Esto no es aceptable desde el punto de vista democrático, Y eso es un veto que el PNV acepta. Y nosotros no. ¿No? Entonces, ¿las tres lenguas son vehiculares? Sí, pero hay que decir más cosas, Que una es normalmente utilizada, ¿no? Y que los criterios que rigen el tratamiento son exclusivamente pedagógicos y no los tuyos, digo, los del PSE, que son además criterios ideológicos de una minoría en esta sociedad, ¿no? Porque claro, hostia, es que parece que está hablando en nombre de una mayoría, ¿no? Perdona, o sea, tú tienes el sitio que tienes, la relación de fuerzas que tienes en el Parlamento Vasco, Entonces, claro, intentar imponer un veto en nombre de una minoría aduciendo una realidad que además no existe y tratando de recrear una guerra lingüística donde hay un consenso mayoritario social, es, bueno, no voy a ponerle calificativo a eso. Bai, bueno, nik uste dute oso argigarria izan dela jardunaldia, bai, hori hizkuntza ereduen inguruan edo bereziki hori egin duten zuzenketak zer suposatzen duen ez bakarrik hizkuntza politikari dagokionez, baizik eta azken finean lege osoa ikutzen duela eta bereziki aipatu da segregazioa, gobernantza eta hori, ez? Orduan arago doala eta baita ere oso argi geratu dela jauzi ematearen beharra. Beraz, nik ateratzen dudan ondorioa da zuzenketa hau erretiratu behar dutela, baina badakigu ez dutela erretiratuko. Eta orduan horretara dator nire kezka. Osea, orain hasten direnean zuzenketak negoziatzen, noraino, ez dakit, dagoen prest EH Bildu zerbait onartzeko edo zer. Ze, karo, guztiok ezagutzen dugu EAJ, zuk ezagutzen duzu oso ondo, baina nik ere bai. Eta badakigu hasiko direla, gauzak mareatzen, erdibideko bat jartzen ez daki zer, eta hortik, bueno, nik, hori ez, zoro moduan ibiliko garela eta ez dakin nondik aterako garen. Eta uste dut oso gai garrantzitsua dela eta oso kontu handiz aritu behar garela, bueno, EH Bildu eta legebiltzarkidean hor daudenak, benetan beste engaino batez izateko. Osea, zuk esan duzu, osea, bi urte terdi eta orain aldatzen da paradigma. Orain, egingo dute, onartuko dizkigute gauza batzuk, aldatuko dute esate baterako ez dakit sartuko duten, zuk aipatu duzuna, bueno, hemen konpromisoa dagoela aldatzeko ereduak eta dekretu baten bidez egitea, eta hori niretzat oso arriskutsua da, ulertzen dut esan duzuna eta egia da lege batek ez duela dana konpontzen, baina legearen garapenak oso garrantzi handia du. Eta ez badago konfidantzarik, ez badago argi zer egin nahi den, nik uste dut ere oso arriskutsua da, babes bat ematea edo ez dakiz ere ematea, gero dana edo gauza asko, osea, etorriko direna garapenean lotu gabe baldin badaude. Hori da nire kezka. Bueno, ni ni uste dut usaiatu barraela debatea eramaten alik eta maila gorenera, bai? Osea, amaieran edo zer delarik ere gertatzen dela, gertatzen dena, Baina, ze,
kasetariek eta hor jartzen digute guri zera guztia, ez? Baina orduan zer egingo du EH Bilduk? Ja, baina eske hau despejatu nahi da ja. Eta despejatu nahi da con nocturnidad y alevosía, ematen duenez. Hau da, EH Bilduk esan dezala ja kanpo dagoela, egiten dugu tramite parlamentario bat express, onartzen dugu lege udazkenean y sakabo. Eta bai, honen gainean botatzen dugu manta bat eta bagoaz, ez? Guzaiatuko gara eztabaida hau dimensionatzen. Osea, esaten ez da onargarria. Atzo lehendakaria egin zuena. Osea, hori esatea berak. Osea, inkongruentzia horiek planteatzea, pedagogikoki, juridikoki, soziolinguistikoki, hori aurpegiratu behar zaio, eztabaidaren parametroetan, eh? Eta eraman ara. Osea, goazen eztabaida rigorez egitera. Hor jokatu behar dugu partida bat. Osea, nahi dut. Goazen zentratzera prozesuaren momentu bakoitza ondo egitean, ez? Hori bat. Gero, honek nik uste dozkala bi aterabide. Bat da, originala, eta hezkuntza lege hau euskararen legetik desbinkulatzea. Ez? Hau da, lege honen garapen reglamentario egiteko, ez duzu euskararen legea. Eta dekretu hori, largo eta iruko, ez dizu inolako oztoporik sortzen. De hecho, hori, Juanjo Alvarezek esan zuen, batzordean, PNV-ek eramandako adituak, eh? Esan zuen, bueno, a ver, ¿cuál es el debate? Los modelos, si los modelos, bueno, pues están ahí, pero es que no te afectan. De hecho, dijo más, que desde la interpretación, Iñigo Sandu, alboratzen dela, edo, es, jurídico aquí, verá, Sandu, erabili zuen, la derogación, desde el punto de vista de fuentes, los modelos quedan, bueno, vale, disquisiciones jurídicas, pero esa tela de Torri Sena Sen, independientemente de eso, si tú crees que el sistema se puede regular adecuadamente de esta manera, hazlo y punto. O sea, no te estorba la ley del euskera. De hecho, gu PNV-ri izan dioguna da, kostiente gara euskararen legea sekulako eztabaida potoloa dela. Eta hori irekitzen dugun egunean, ariketa zaila izango du. Hezkuntza lege hau nahasten badu euskararen legearekin, akabo. Akabo, zuentzak, gu, ez dagoa garazorik, eh? Osa, irekitzeko preso gaude eztabaida hori, baina kostiente gara horren dimentsio politikoaz, bai? Beraien erosotasunerako zen, bueno, ba, desbinkulatzea, euskararen legea eta hezkuntza legea, de facto, kojuak esaten duen bezala, salto egitea sistema berrira, eta punto, eta egin, eta hitz egin hezkuntzaren ikuspegitik, eta hezkuntza legearen garapenaz hitz egin, ez? Bueno, azkerengo momentuan erabaki dute binkulatzea euskararen legea, hezkuntza legearekin. Aukera bada, desbinkulatzea, horrek esan nahiko luke, emendakin hau, zuzenketa berretiratzea, beraien partetik, ez dute egingo. Eta bestea da, nik uste dut, eztabaida parlamentarioan, behartu esan dut, komila artean esango dut, aklaratzera, artikulatuan, zein den interpretazio zuzena. Eta horrek, hori egingo balitz, eta zioak mantenduko balira horrela, inkongruentzia balegoke. Eta kasuan, iritsi eta momentu hori gertatzen bada, baduan, EH Bildun, aztertu beharko genuke, lege honen aurrean, ze posizio hartu. Eta hori egingo dugu asanblada orokor baten. Guz aiatuko gena da, ez tabaidak argitzen, interpelatzen zentzu honean, eta zaten, zer da planteatzen ari zaretena, eta zer gaitik. Eta autuak argi egon daitezen. Autu hau egin dugu, eta punto, eta esaten badi gute, behin, haukagu gehiengo parlamentari hau egiteko, ba oso ondo, jazta, bale? Baina hor usto bako gula margen bat, pedagogia egiteko, baita gizartarekin mai askotan, agia politikoa orokorrean, hau da, daukagu gobernu bat, eta aliantza politika bat ez dena gai, herri honek behar dituen jauziak emateko, konsensuak egonda, aukerak egonda, baldintzak egonda, gobierno, askotan esan dugunez, nini, ni abertzale, ni sozialista, eta hori arazo bada herri honentzat. Herri honetan posible dira aurrerapen sozialak eta nazionalak, baina autoa nula, oza, suma zero, ez? Egiten dute hauek. Bueno, pedagogia politiko hori egiteko aukera badago, eta gero hezkuntzaren ikuspegitik. Ez dakigu nola bokatuko den eztabaida, baina hurrengo egunean jarraitu beharko dugu bidea egiten eta hezkuntza eraikitzen, eta, ez? Orduan, nola egiten den eztabaida hau funtsezkoa da. Osa, hau ventilatzen bada, hola, nara, venga, no queremos hablar de esto, y esto es un problema entre EH Bildu y PNV, porque se disputan la hegemonía en las siguientes elecciones, ba, horretara jokatuko dute beraiek, eztabaida nola bat, geistera, estaltzera, eta zikintzera, segurazki, ze, haul ikusten dute beraien burua eztabaida
pedagogiko, tekniko, politikoan, baina guk partida hori jokatu behar dugu. Ze, biharamunean, bueno, ba, hizkuntza politikan ez da baina jarraituko du bizirik, eta jauzi horiek beharrezkoa dira, etorri beharko dira, espada mendik hortik, ez? Orduan, bueno, ba, hori jokatuko dugu partida hori, eta ikusiko dugu, ez? Zer ematen duen. Nik uste dugu guk, ba, ideiak nahiko argi dauzkagula, ez? Eta ze jokalekutan jokatzen ari garen, ba, dakigula. Orduan, bueno, ba, saiatuko gara alik eta hobekien egiten. Bueno, ba, asko luzatu gainez, igual hemen utziko dugu, ez? Mila esker guztioi eta zerri asko.